5 seme alaba ginen. 4 mutil da nik, mutilaren artean, gazia. Familia pobrea ginen, azken finean pobrea ginen. Pobreak esan nahi diru aldetik eta zen. Bestela, pentsatzen eta aberatsa ginela, beste zantzu batzutan. Niretzean etzan diruik eta zaik izango, baina bai zegoen ikasmina, ikasteko, ikusteko, jakiteko. Beraien ilusio guzia izan zen ikasketak ematea bere seme alabai. Txiki-txikitatik, egia esan, amai laguntzen eta eskola bai, eskola joten ginen. Niri ikustetzen zaidan asko pelukera, hilapein nahi. Ni 9 urtekin, udan, pelukerakin uda guzia pasatzen nuen. Ni nahi nuelako, inork agindu gabe, budoa garbitu, ruloak kendu, aulki txiki bat egota. Zuk titula lortu behar duzun garaiako, orduan esaten dute batxilergoa eskatuko dutela. Orduan batxilergoa emakumeak, zan oso arraroa. Eta nirean zen, hori gustatzen bat zaizu, aurrera. Hartu eta eraman zidan, Ordiziko monjetara batxilergoa egin ahal izateko. Bitartean, eraskoki ikastolako egin da, aurrekin eta jolasak bat eta beste, eta gustatu intzi zaidan. Orduan, pentsa nola desbideratu du nuen, ikuspegi. Ordu pila bat, ikastolan azeratik, Ergobian sortu zanen magisteritza orduan bukatzeko nuen, baina praktika falta zitzaizkiten. Urren urtean praktikak egitea joan nintzen, eta bukatu nuen Gehien bat falta zutelako jendea titulo duna, aurrera eman izateko ikastolak. Hasi nintzen, 35 aurrekin, pixu batean, ez genituen materialik, ez genuen ezer sortu behar izaten genuen materiala. Harriak ziala, egurrak ziala, makilak, txotxak, altzan bezala. Gurasoen laguntza hundiekin, beraiek sortu zuten, gehien bat. Eta aurrera denon artean eraman genuen, altzan bezala. Gurasoak eta asko sakrifikatzen zian, irakasleak ere bai, implikazioa handia izaten zen. Ikastolan, urte pila, 53, ez dakiz ematen egin ditu. Iraila oraindikan tokatzen zitzaidan baja, amatasun bajakin. Baina, ez zuten aurkitzen titulodunik, eta Ergobirako tituloduna behartzen. Zez eta mesez, biakungo nintzen, kursoa zera behintzat. Nik juten manaiz, kondizio batekin jungo niz. Aurra eramateko, bere ordu eta bularreman eta gainantzeko gozea umeekin egoteko, eta hola onartu zugoten. Deskonektatzeko errestasuna izan dut. Orduan nik uste horrek ere asko lagundu ditela. Zen bestela, nire burua kaos bat izango zen. Ekarpena nik momentu bakoitzean nagoen tokien. Harta dedikatzen ez. Nik egia esan, ez da nire burua zatzatik, baina pazientzia handikoa izan ez. Baina agian ez daukatein beste. Baina empatia edo, ez dakit nola ditu, konektatu personekin, eta horrekin ere berdin, konexio hori izan. Ulertu nahia besteak, ez dakit, balorea dan, ez dakit. Baina hori ere aukitzi ziaten eri eta nik ere hori aplikatu dut, ustez behintzat.